Soldadu euskara joaten denak zer ikasten du? Ikasten du ordu jakin batean, modu jakin batean altxatu behar duela kornetaren soinuaz, uniformez jantzi behar duela, tente-tente jarri behar duela ba, jerarkian goragoko baten aitzinean dagoenean, ilaran joan behar duela eta ilaratik ezin duela atera. Espetxea ezagutzeak markatzen zaitu betiko. Intsumisoen artean lautik batek oso gaizki pasazun eta o, depresioak ez deprea, ez? Baizik eta depresioa zentzu medikoan edo. Ni intsumisio nintzen, ez nuelako Espainiar armadan zerbitzatu nahi, ez nuelako hiltzen ikasi nahi. Las personas que han vivido un espacio de encierro saben valorar el olor a tierra mojada. Helburu bakarra dauka kartzela, pertsona suntzitzea. Ez dauka beste nolako helbururik. Ez baldin baduzu burua ongi, akatzen zaitu. En esta vida no se puede ir uno escaqueando de las cosas, tienes que tomar ahí iniciativa. Gauza bat egin genuela oso gaizki eta izan zela garaipena ez ospatzea.